Berriozar, Marañain, Txantrea, zenbat auzo eta zenbat herri ikusi ditugu da. Baina ez dugu gelditu gure programa gaurkoan Arrosadia etorri gara eta gurekin izango dugu Zuriñe Redondo, gizarte lanetan aditua. Nik ez daukat denborari galtzerik, beti bezala, goazen Arrosadia eta Zuriñe ezagutzera. Gurekin dugu Zuriñe Redondo, ongi etorria Zuriñe. Zure eskutik ezagutuko dugu Arrosadia. Bai. Arrosadia berez zer da? Herri bat, auzo bat? Iruñerriko auzo bat da Arrosadia. Bale. Eta zenbat biztanle ditugu hemen gutxi gora bera? Pues gutxi gora bera 15.000 biztanle. 15.000 biztanle, orduan auzo nahiko handia. Bai. Bere inguruan zer auzo, zer herri ditu mugan? Bueno, hemen ondoan daukagu Azpilagainako auzoa, eta gero bigarren zabalgunea ere hortik dago, eta hemendik gertu ere, unibertsitatea daukagu. Vale. Eta Iturrama auzoa ere hemendik hemen oso ondoan. gertu. Bai. Vale. Kontaidazu pixka bat nola den Arrosadiak daukan bilakaera, ez dakit historikoki, nola sortu zen? Bai. Arrosadia betidanik langile auzo bat izan zen. Eta nik uste migrazio asko izan duen auzoa izan dela. Vale. Osea, langile auzoa izanik, hasiera batean, Estatu Espainoleko hainbat pertsona etorri ziren, bai Andaluziatik eta horrelako herrialdetatik etorri ziren lan egitera hemen, eta gero, krisia baino lehen, Latinoamerikako jende asko etorri zen auzo honetara bizitzera, eta nik uste krisia eta gero Errumaniako jende asko etorri zen, eta bai ere Afrikako jende asko dago auzo honetan. Orduan kultura aniztasun handiko auzoan gaude. Bai. Bai, eta nik uste dute azken urteotan ere izan dela pertsona guztien aldetik batzeko gogoak eta elkar lan egiteko gogoak. Aniztasun hori nabaritzen da kaleko bizitzan. Bai, nik uste dut baietz, berez Afrikako elkarte bat dago hemen, eta gero ostatu eta negozio asko ireki dituzte ere Errumaniako jendeak, nik uste pixka bat auzoa ibiltzean konturatzen zara jende desberdin asko dagoela hemen. Zerbitzuei dagokionez, zer zerbitzu publiko aurkitu ditzakegu hemen Arrosadian? Nik uste nahiko zerbitzu publiko ditugula. Hemen ondoan gizarte zerbitzuak ditugu, gero osasun etxea daukagu eta bertan ere dago osasun mentaleko Departamentu moduko bat, ez? Bai, centro de salud mental, dela como el centro ambulatorio médico, no? Eta gero kultura edo kirol eskaintza asko daukagu ere. Daukagu ikastola bat, A-ereduko eskola bat ere dago, aurre eskolak ere badaude, orduan unibertsitatea ere hemen dago. Orduan nik uste alde horretatik nahiko auzo aberatsa dela Arrosadia. Erdigune bezala, hemendik Iruñera zenbat denbora dugu? 15 minutu, 20 minutu oinez. Oinez. Oso gertu dago alde zaharra bai. Vale. Arrosadiak ez dakit kudeaketa propioa duen, erran nahi dute jaiak, ohiturak, egun bereziak badituztu hemen? Bai, Arrosadiako jaiak ditugu, eta orain dela ez dakit zenbat urte, baina desente Arrosadi eta Azpilagainako gazte mugimenduak batu ziren, orduan nahiko gauza egiten ditugu elkarrekin. Ze gauza haien artean? Jaiak elkarrekin kudeatzen dituzte, bai Arrosadiakoak eta bai Azpilagainako jaiak. Baina elkarrekin jokatzen dira, ala banaka? Banaka, baina gazteak batzen dira. Osa, berez, gazte asanblada adibidez da Arrosadiako eta Azpilagainako gazte asanblada. Eta
Gero ere dantza taldeak daude elkarrekin egiten dituztenak, eta oso gertu gaude, orduan nahiko gauza elkarrekin. Naiz eta izen ezberdina izan, auzo berdina zaretela, Bai. Gero Olentzero ospakizuna ere, niretzat berezia da, hemen jaio nintzelako ez, baina bai izan dela garrantzitsua Iruña herrian nik uste. Jai horiek noiz ospatzen dira, erran nahi dute hemengo jaiak, Arrosadiako jaiak, noiz ospatzen dira? Gaineko lehendabiziko asteburuan. Ezten bat egun dira, egun bakoitza baduzue gauza esleiturik? 4 egun izaten dira, eta duela 5 urte agian ezakit. Zenbat, ostegunean egiten dute Garagardo festa. Abaitu. Gero, ostiralean, betiko ez, kontzertuak eta horrela, eta larun batean gazte bazkaria, eta... Bitu zinen ongi? Bai. Aurten ezin dugu hori Ez, aurten ez. Baina, helduen urtean bizitzen dugu. Ikusiko dugu, bai. Historiari dagokionez, lehen pixka bat landu dugu historia, baina historiari dagokionez, hemen badago aztarna historikorik Arrosadian? Nik uste dut, ezaki ziur, baina orain ez daudela, baina lehen zegoen hemen, gauden lekuan, zegoen plaza bat zeukala historikokin oso... Garrantzia handia? Ez dakit garrantzia, baina zegoela sauze bat, zuhaitza, eta hor bertan gaztek egin zuten proiektu komunitario bat, zela baratzak egitea eta hori dena, baina geneukan alkatesan hori bertan bera bota zuen. Eta gero hor ere zegoen plaza bat, Ilargi Enea parkea deitzen zela, eta hor zegoen mosaiko bat, eta nahiko eraikin zaharra, eta ere bota zuen eta zementoa jarri zuen gainean. Oso ongi, ez? Arrosadiak bizi izan dituen migrazioak direla eta ez dakit hori hizkuntzetan nabaritzen den. Erran nahi dut, zer hizkuntza gainesten da hemen Arrosadietako kaletan? Nik uste gaztelania dela gehien entzuten edo entzun dezakeguna, baina gero gazteen eta txikien aldetik ikastola hemen izan da, euskara bai entzuten dela eta landu dela kaleetan entzutea, baina orain rumaniarra entzun dezakegu, afrikarra ere bai, badituzte hemen bere dendak eta bere lana hemen egiten dute, orduan nik uste hizkuntza asko entzun aldirela auzo honetan. Eta horrek ekartzen da aberastasuna, auzoari. Bai, eta gero hori, nik uste biztanle eta auzokideen aldetik saiatu dela, lan komunitario bat egitea, eta pixka bat kultura guzti horiek plasmatzea. Kulturari dagokionez dut zu zarela aproposena Arrosadia erakusteko, ze gizarte lana egin duzu, gizartean nabarmendu duzu zure profesionalidadea. Noski, nola ikusten duzu Arrosadia zure profesionaltasun hori aztertuz? Ez dakit, nik uste dut aukera asko ematen dituen auzoa dela. Eta gero migrazioak dakarren gauza asko landu behar direla oraindik hemen. Nik uste dut denok pentsatzen dugula garela kulturalki oso irekiak eta baina gero kostatzen zaigula ere gauzak onartzea, eta nik uste txikiek erakusten digutela askotan ez dagoela arazorik ez dagoela mugarik. Bai, ongi etorria egiteko, Orduan nik uste pendiente dagoen lana pixka bat denak batzea gehiagoa. Baina, aniztasuna hemen beherian aurkituta errazago izango da lantzia. Bai. Eta hori esan dudana, azkenean
etortzen ari diren generazio berriak Nabaritzen dute. bai, eta nik uste beraiek como que tienen la mente más abierta, ezakit nola esan, ez? Eta, bueno, agian hori belaunaldi aldatuko da. Bai. Nik, Zurine, uste dut, bueno, nahiko ongi margotu dugula gure panorama, ezta? Baina, orain, gure pausoa aurrera egingo dugu. Zergatik, ekarrezitatu bakoitzari nik erronka bat jartzen dio. Bai. Eta orduan, aukeran emango dizkizu zure 3 txoko ederrenak hemen arrosadian, eta erakutsiko dizkiguzu. Vale. Vale? Erronka hartzeko prest? Bai. Gai ezen? Vale. Arrosadiako lehenengo txokoa hau, Bar Bodegas Leire, Zurine, zergatik? Ba, ez dakit nik uste betidanik eta betiko taberna bat da, ez? Eta derrigorrezko parada da. Bai? Zergatik, erran nahi dute, hemen Arrosadian ez pauzu Bodegas Leire ezagutzen, ez ara Arrosadiakoa? Ez. Baina zer dauka? Bueno, aparte, primerako janaria egiten dutelako, ez? Ez dakit, pues hori, auzoko betiko taberna bat da, ez? Eta, bueno, taberna hau eramaten dutenek ere Arrosadian bizi dira, Arrosadian bizitza egiten dute, orduan lagunarteko toki bat da, bai. Txikitan baduzu hemen oroitzapenik? Bai, bueno, ospakizun asko egin ditugu hemen, ez? Eta, bueno, beti Arrosadiako jaietan hemen bokata hartu eta lagunekin joan, eta ez dakit, beti buratzen zait leku hau Arrosadiaz hitz egiten dudanean, ez? Orain pena da, itxita ikusi dugulako, ez? Ze bestela sartuko ginake azkar eta zerbait hartuko genuke. Nola aldatu da gutxi gora bera toki hau, zure txoko kutxun hau, eta bere ingurua, txikia zinetik orain arte? Bueno, lehen esan dudan bezala, hau lehen ez zegoen eraikuntzarik, parke bat zen, eta adibidez San Juanak hemen egiten genituen, eta, bueno, nik uste berdeagoa zela, nik txikian nintzenean. Vale. Eta, bueno, zertzen hobeto, ez dakit, lehengo denbora, ala oraingo denbora? Bueno, nik uste desberdina dela, ez? Orain, etxe bizitza berriak egitea, nik uste jende gaztea erakarri duela, ez? Ze Arrosadia ere auzo zaharra da, pixka bat. Baina, bueno, nik gogoratzen dudanagatik, espazio berde hori izateak txikia zarenean nik uste pixka bat laguntzen duela. Bai, laguntzen duela, eta azkenean hemen jeistea eta ama eta aita edo gurasoak hemendik egotea ez, bueno, pixka bat askatasunak ematen zizun. Noski, agian zu leheno hona etortzen zinen zure gurasoekin eta gero lagunekin bakarrik. Bai, hori orain bai jaietan edo bai auzotik zerbait hartzen dugunean, onera etortzen gara, ez. Eta ben aurkituko duzu Arrosadiako edo nor? Bai, gurasoen lagunak, familia, ez dakit no, bai, beti... Basten den, ez? Bai. Hitz egiten genuela leheno, ikusten den aniztasuna Arrosadian, hemen berian ikus daiteke taberna batian? Bai, nik uste baietz. Egia da, agian leku hau, betiko jendea erakartzen duela, ez? Beti hemen potea hartzen dutenak, baina gero eta gehiago jende berria ikusten da tabernan sartzen eta... Vale. Badakigu Bodegas Leire, Bar Bodegas Leire parada ederra dela Arrosadian, baina baditugu beste paradak. Goazen ikustera. San Fermin Peñara. Hemen zer dago? Osea, jaia, ala zer da hau?
Bueno, nik uste lagunarteko topalekua dela Peña San Fermin, ez? Eta, bueno, ni bizi izan dudanagatik ere, kultura leku bat izan da Peña San Fermin. Hemen guztien artean asko ikasi duzue? Bai, bueno, hemen txikiek ikasten dute Los Gigantes eramaten. Bai, Arrosadiako... Erraldoiak? Bai, erraldoiak hemen egin ziren eta hemen ensaiatzen da. Eta, bueno, gero guraso talde bat abiatu ziren eta egin zuten joaldun talde bat. Beraiek joan ziren Ituren eta Zubietara ikusteko pixka bat nola ziren jantziak, nola egiten zuten, beraiek jantzi eta arropak eta bueno, dena beraiek egin zuten eta txikiek ikasi genuen joalduna jotzen eta hemen ensaiatu eta hemendik egiten genuen, bai? Behitu ze kuriosua ez. Orduan hemen oroitzapen askotxo izango dituzu haurtzarotik, baina niri gustatzen zait jakitea nola elkartzen zareten zuen lagunen artean, arra nahi du. Txikiak zinetenean nola elkartzen zineten? Hemendik egiten zenutezten edo zein plan eta hemen beria gelditu, ala... Bueno, txikia ginenean, pues, bueno, orain smartphoneak daukagu ez, baina pues, lagunak deitu edo bestela auzoko plazetara edo txokoetara jeitsi norbait aurkitzen genuen. Eta aurkitzen bat zenuten jolastu eta etxera. Bai, hori da. Eta bueno, hemen azkenean daude, bai Osabaizebak, gurasoen lagunak, lagunen gurasoak, orduan ez dagoen arazo handerik esateko, ama banoa, bai, orduan... Dena den, ez dakit sobera zure bizitzan sartzean den, baina nik normalki galdetzen dut, zure lagunak hemengoak dira, beste toki batzukoak dira? Bueno, nire lagunak Arrosadia eta Azpilagainakoak gara ia denak, bai. Eta guztien artean erabaki duzue hemen Azpilagainan edo Arrosadian, barkatu, hemen Arrosadian edo Azpilagainan bizitzean? Bueno, gure gurasoak hemen bizi izan ziren, ez, eta bizi dira, eta askok aukera izan dugu alokairu bat hemen aurkitzeko, edo... Osea, orain ez gara denak hemen bizi, baina bai batzuk bizi garela oraindik. Eta zu hemen bizi zarela, zer da benetan, zein da arrazoia zu hemen bizitzeko? Arrosadia dela auzo bat denetatik gertu dagoena. Osea, nik ere bizitza asko egin dute Iturraman, Alde Zaharrean ere, astebururo joaten gara, orduan Arrosadiak lasaitasuna ematen dit, baina ere leku horietatik gertutasuna daukat. Orduan oso komodoa da niretzat hemen egotea. Inoiz izan zara etxetik kanpo denbora luzez? Bai, bueno, bizi izan naiz urte erdiz Kuban, beka bat eman zidatelako, bai, unibertsitateko beka bat eman zidaten, eta bertan egon nintzen urte erdiz, bai. Zure unibertsitateko ikasketak non egin dituzu? Hemen. Hemen dupen? Bai. Eta gero Kuban urte erdiz? Bai. Izugarrizko esperientzia? Bai. Eta zer falta botatzen zenuen Arrosadiatik? Ez dakit lagunak, ez? Eta ez berez auzotik, baina bai Iruñatik pixka bat hotza egitea. Han beroa handia. Beti. Eta Arrosadian berorik ez? Arrosadian beroa bai, baina, bueno, por las noches refresca, no? Beti txaketekin, eh? Bai. Bueno, Peña San Fermin, badakigu beste parada dela Bodegas Leire bezala. Bai. Baina guk, hirugarren parada bat ikusi beharko dugu, zure hirugarren txoko kultunela. Bale. Guazen bat. Guazen. Hirugarren txokora iritsi gara, eta hau eskola bat da. Bai, ikastolara ekarri zaituztet, bai. Hemen zuk ikasi zenuen? Bai. Bale, orduan hemen oroitzapen asko izango dituzu? Bueno, nire haurtzaroko oroitzapen gehienak hemen dira, bai. Haien arteko bat?
oroitzen zara zerbait puntualaz? Bueno, egiten genuen soinketako irakasleak ateratzen zuen bomberoen mangera, eta ikastolako azken egunean egiten genuen mangera da ditzen zena, eta bera, pues, mangerarekin gu... Bustitzen. Bai. Leku hau, kokapen hontan, gauza asko aldatu dira, ala berdin jarraitzen du? Pila bat, lehen esan dudan bezala, hemen ez zegoen ia etxe bizitzarik eraikuntzarik, hemen motocross leku bat zegoen, orduan zegoen ikastola, eta gero hor bakarrik berdea. Vale. Ez dakit leheno hitz egin dugu kulturaniztasunari buruz. Bai. Ikastola honetan nabaritzen da kulturaniztasun hori? Pila bat. Osa, ni gero gaztetan hemen jantokian lan egin nuen, eta hori, pues, jende Amerikatik etorritako jende pila bat, Afrikarrak ere asko etorri dira ikastolara ere. Eta horiek euskara ikasi zuten? Bai. Hemen de ereduko, bai. Osa, Rosaria lo más. Sí, claro. Ez dakit bestetik, gure programan oso garrantzitsua den galdera bat egingo dizut. Bai. Zu arrosadiakoa sentitzen zara? Bai. Bai, ez zara iruñekoa sentitzen, baizik eta arrosadiakoa. Bai, bueno, beti galdetzen didatenean ea non bizi naizen edo nongoa naizen, beti ateratzen zaite arrosadiakoa naizela esatea, ez. Eta zure lagunen artean sentimendu horrek ere dirau? Bueno, hemen bizi izan garenok eta bizi garenok nik uste baietz. Horrela jarraitzen dugula esaten ez, arrosadiakoa garela. Zurez, auzoak beti izan du zentzu berdina zuretzat? Bai, ze azkenean nik hemen ikasi dut txikitan, ez? Gero unibertsitatera ere ona etorri naiz, orduan beti nire gauzak auzo berdinan egin ditut, orduan, bai. Eta, ez dakit, lehen hitz egiten genuen Kuban egon zinean denbora luzez. Noski, esperientzia hortaz, zer atera zeruen garrantzitsu? Gauza asko ez, baina bereziki auzokide eta lagunen arteko laguntza. Ze Kuban bizilaguna izatea ez da bakarrik, ez, zure ate ondoan bizi den norbait. Azkenean zuk arazo baldin baduzu eta zure bizilagunak bai, hori komunitate handia sortzen dute, bai. Nik beharko nuke Kubara joan, baituelako arazo pila. Eta, ez dakit, esperientzia horrek zer ona itzultzekoan, zerbait erakutsi dizun, auzoa beste ikuspegi batetik ikusteko. Bai, pixka bat gehiago zaindu behar garela, ez, denon artean. Ze azkenean ondokoak dituen arazoak noizbait ere zureak izan aldira, orduan. Zelelo polita. Bai. Zelelo polita, arrosadiako leloa zurinedekin. Lelo honekin bukatuko dugu gure programa gaur. Eta zurineren eskutik ezagutu dugu arrosadia eta ezagutu ditugu hainbat gauza. Haien artean, arrosadia kulturaniztasuneko auzo polita eta ederra dela. Guk hurrengoan zer egingo dugu beste toki eder batzuk ezagutu eta zuei erakutsi.